goli gabe. Jarraitzen dugu, Oskarrikok eraman du baloia, utxe egin du Etxabarriak, zer egiten duen erdirak eta Oskarrikok. Ez zegoen inorror erramate egiteko, baina bestaldean Oskar Martinez iritsi da eta Eneko Bobedak kanpora bota behar izan du. Lehengoa komentarioa da, ez azkenean bizitasun puntu batekin, mobilidade gehiagokin. Horreko zidean bukaera jendiz dara iritsi egin Oskar Martinez presioa da bai. Eskatori hori da, ez? Txarra izango hor Tolkian. Espartza, Calderón eta Casas. Alboko sake Iban Malonek. Baloia gora. Atletik atera du. Urko berari pasea, Ander Alaina moztu du. Berriro Alabes baloiarekin. Ander Alaina galdu egin du orain. Quintanilla eta Ferrajeria, bi euskarriak baloia ikusi ditugu. Azkenean kanpora bota du Albizuak, alboko sake Alabesentzat. Esto asmatzen Atletikek, Egon da momentu batean, pare bat minutu baloia ondo jokatuz, baloia hartzen duenean nagusitu. Ezin du. Atera du Alabesek, Etxebarriak urrundu. Quintanilla, baloia gora, Urko Bera eta Ander Alaina, indartxu Urko Bera. Malonek eraman du baloia, hor jarraitzen du Iban Malonek. Eskuin egaletik erdirak eta indar gehiegi eman dio baloi horri. Kanpora zuzenean ateko sakea. Darra bai eramaterako garaian da bai erdiraterako garaian. Eta Luis de la Fuentek arratseko azken aldaketa egingo du. Quintanillak utziko du zelaia. Eta berdeguneratuko dena Moran izango da. Hortxe, Luis de la Fuentek egindako hirugarren aldaketa Moran zelaian da. Alabesek bakarra egin du momentuz. Agoratu 10ekin jokatzen ari dela talde gasteiztarra. Ibon Guterrezek bi txartel hori ikusi dituelako, kanpora joan delako bigarren zati honen hasieran. Hor egin behar izan du edo egin du behintzat aldaketa Casaresken du, Indiano sartu du Alvarez Tomek. Urrungo aldaketa Oskarriko izango dela. Ferrajeria galdu egin du. Berriro berarentza da baloia, gero Oskar Martinezen aurrean galdu du. Indiano. Beltardi eman du Indianok, buru altxatu luze. Oskarrik hori eman aizion, Minesen moztu du, Salcedo. Zeinintzat? Horri ez eskatu hori. Ja, larri dago, larri. Lan hona egite betetzen ari da, eraso baino gehiago defensako lanean Oskarriko. Baina ja justu. Moran, zelairatu berriak baloia eskubira eraman du. Morcillo eta Igor Martinez, falta. Igorrek aurrelariak atzelariari. Estillo ondo, Momentu bat eskerre galean jokatzen zuen jokalari bat, hori hola hasi zen... Horrela ezautu genuen, demoraldi hasieran, lehenengo itzulian, gilenetan hor, egalean. Eta Xavier, Igor Martinezek aldaketa eskatzen du, Luis de la Fuentek ezezko esan dio, Antonio Carmonak ere bai, ezin baitute aldaketa gehiago egin. Errenka, Igor. Uste nekea gehiago dela. Eta Luis de la Fuente oso aserre, Oso aserre, bi eskuak buruan dauzkala. Eta Morcillorekin ari zinen, joanan, lehen egalean, orain zentral bezala ari gara ezagutzen, indartxu, goitik ere buruz oso indartxu. Bai, eskerra ona gainera, baloia oso ondo ateratzen zaio, askarra da. Elementu jarraitzeko, elementua da, ebizka bat ikusteko. Bai, ikusi dugu lehen lekuz kanpo Igorrek harrapatu duenean, Igor Martinez jokalari bixia oso azkarra da, gero nola iritsi den. Jokalari bat gehiago dauka zelaian Bilbao Atletikek, baina ikusi behar Igor Martinez nola dagoen. Beste aldera joan da eta aulkiarekin hitz egiten. Entzuten da. Bai, entzuten da. Beste giharrak dituela, justu dagoela baita ere.
Ja, zer gertatze zaion galdetu diote aulkitik. Bitartean Salcedo baloiarekin erdiratu egin du Salcedok. Villanueva atezainak pasatzen utzi. Zuzenean kanporateko sakea etxekoen alde. Eta berriz ere aulkira. Igor Martínez, ea entzuten dugu. Konturatu dira aulkikoak ere. Ezin duela eta hori parekatu egiten dela. Tome konturatu da. Honek, desente berdinduko du berriro leia. Bai. Baina, bueno, giharretako arazoa balin bada iruditzen zait, atxeen pixka bat hartze balin badu, bueno, jarraitzeko aukera izango lukela eta gero korrikaldiak egiteko ere bai, ez, tartean. Gertatzen dena, egiten duenean, pixka berriro ere berditu minutua, berriro bere honea atortzeko. Eta errenka dabil. Ez da aztu behar, azken ordura arte zalantza izan dela atzo entrenamendu saio egin zuen Joaquin Caparrosen mutilekin, lehen taldearekin alegia, eta gaur azken orduko albiste izan da 11koan izatea. Espartza, a ber, ze aldaketa egiten du, A ber, ze aldaketa egiten du. Espartza zelairatuko du. Álvarez Tomek ikusi behar zenkentzen duen. Oscar Martínez bitartean. Baloiarekin erasoan Indiano. Baloia erdira, atzean utzi du Oskarrikok, berriro Oskarriko baloia ikutu. Jarraitzeko dio bere entrenatzaileak, baina etzen iristen baloi horretara azkenean Villanuevari iritsi zaio. Motzean atera du honek. Etxebarriari emanez. Zerrajeria. Luze baloia beste aldera. Iban Balonek ikutu du. Eneko Bóveda. Moran. Etxebarria. Etxebarriak baloia alde batetik bestera. Oscar Martínezek moztu. Baloia ez da kanpora joan oraindik. Mentxaka eta Oscar Martínez lehian azkenean Alabesekoak kendu dio baloia. Lurrean geratu da Mentxaka, luze jokatu du Oscar Martínezek. Gora, Geniren bila. Santamariak moztu, Albizua. Nekolan bada. Alaina, zelai erdian Zerrajeria berreskuratu du, ez dago faltarik epaiaren ustez aukera Urko berarentzat. Morcillo sartu da, baina azkenean kornerra izango da Atletiken alde, hor da Espartza zelairatzeko prest, berehala ikusiko dugu ze mugimendu egiten duen Álvarez Tomek. Bera ere, fiziko gire justu, baita ere, baina azkeneko korrikaldi horretan nabaritu da, Morcillo berriro ondo. Hortxe kornerra, eta du Bilbao Atletikek, Genik urrundu du. Moran, erdirak eta Moranek, beste aldera iritsi da baloia, Galder. Zerrajeria area barruan, Jokaldi eskubiarekin jaurtik eta ezkerrarekin kanpora. Eta Riko kenduko duzanen. Alaxe da bai, lehena aipatu duzue, Oskarrikok zelaia utzi, eta Espartza izango da, berdeguneratuko dena. Abar zer egiten duen, Espartzak eta Salcedo jokatzen duen, eta Indiano pixka bat errera, Salcedo eskerrera jongo den, irutze Salcedo etorriko dela eskerrera, eta Espartzak jokatuko duela. Indiano eta Espartza izango da, o Indiano bakarrik, eta Espartza pixka bat aurrerago. A correr, Oscar, a correr! Zemotetik esan ote duen, korrek egiteko. Hor da Igor Martínez, errenka baina baloiarekin. Atzera egin behar izan du. Zerrajeria, baloia berriro ezkerrera. Igor. Iban Malondu bere aurrean. Baloia zapaldu. Erdilatu egin du Igor Martínezek. Atletikeko bi jokalari lurrera ez da ezer gertatu Espaiaren ustez, gero gaizki atera du Ander Alainak, berriro Zerrajeria baloiarekin, Indiano bere gainean, baloia ezkerrera. Jokaldi ona, errematea, kanpora, Mentxakak. Txaloak berarentzat. Irudietan Igor. Hor taldea bera sartu da, alabez bera sartu da arazoetan, hor Alainak baloia oso gaizki atera da. Aurreko jokaldia, Jon Moya. Betikoa. Ez dugu ezer ikusi hor. Bitatu izan